Lehioa zabalik. Kroketak. Eta utzi ditugun kroketak. Hala, eta zer ipintzen dugu? Oi, A ber, Janirek irakurriko da. Itxaron zer hartzen dago, hori, Janire? A ber, Janirek irakurriko. Itxaron. A ber, zer esaten dago? Oso ume txintxoak izan zarete. Hala! Uste dutela A ber. Itxain, A ber. Horan. Zarete. Eta gero? Ondo. Pasan. Olen. Ez ki izena daukate, ikusi behar dauz. Lehioa? Lehioa bitu. Lehioa. Zelan dago lehioa? A ber, ekain. Hori zurea da ekain? Bai. Hori male. Argi, begira. Non dago zure zapata? Zure zapata non dago? Argitxu. Hauek biak uste dut utzi. Bai, zurea. Eta Janire. Eta zabaldu apurtu Tableta. Diaboloa, male. Pampoia, tira. Tintarekin eta gero Pampoia. Hori. Zeuko txikia. Ai, barkitxu, zura hori. Zekarri dutzu. Aila! Aila! Ez da liburua, Eta pirritx bebai? Hori beba. Hau nor da, ekain? Baina hau nola bintzen da? Argi. A ver, Listo, zabaldu izuzia zureak, ez? a ver. Zabaldu jolazak, zabaldu da jolazteko, baina ja, ez da. Pampiña, Malen, pampiña. Pampiña. Ahora que es la pampiña. Toma ya. Zorda. Eta pritxekin zer egingo duzu. Kai, zer da hori? Toma ya. Patrirena da hori, patri. Bai, destornilladore bat. Elakoa. Estrella. Itzi hori hor. Bai, Zer polita. Hori nidea. Patri jatzen du, a ber, utzi. A ber, zuek Patri, bai. Joe! Olakoa, ekain. A ber, ekarri papera. Hor jartzen dau. Hori ikutzi horrenak. Zeuiek antza dira einautenak. Piatu donik. Ai, bapetxu hor. Ja, bekarri, kontu. Madre mía, madre mía. Aritzen da. Aritzetara zeitzen du? Montatzeko. Bai. Zer bakarri. Zelan Jo, bakarrik. Baina bi gainera. Biako bizia. Txaron. Lasari, tranquilo. Baiki. Oi, baiki hor da. Ez dut ulertzen ondo zergatik ez duen ikinik izena. Igual erratu da, lentzera. Maiki. Baiki nor da. Argi, beitu, honor da. Argi. Igual Mikel da ingelesez.
Cerrar. A ver. Oparia. A ver. Está aquí. Mira, Chabatu. A ver. Oye, veste pastel ya. Está rico. Veste, vas a bailar una campaña, bueno. Aquí la porteta. Hori da jartzen du Maiki, aita txurena izango da. Bai. Ah, es que tornillo. Maiki da Mikel Ingeles, ez? Claro. Bai. Ja? Eta hori? Hori norena da? Qué pena. Hori norena da? Malenena? Eta ezer. A ver, opariak da benetik, Eta nik bakarrik bi ezer. Eta nahi ditut gehiago. Zelan gehiago? Kontuz! Hemen bota duzue. Que manda cacahuetes. Lorena, mira, Lasai, tranqui. Mira, A ver, Son buenos, por favor. ¿Acaso lo ¿a ti también te ha traído? ¿Ha sido bueno? Yo no. Oli polita, ekarri beste kutsara. Algo habrás hecho, algo habrás hecho. Nada bueno. Aquí hay... Nada bueno. Hau da, zurea. No les dejo beber, Eta diabolo, dio, male, nire bai, Bai. A ver. Zurea non dago zuri? Zurea? Hor daude. Pues yo voy a abrir. Yo no sé vosotros. Eta pirritx dago hemen. Oparik gehiago. Utsi, orain zabalduko ditut. Ez nago ikusten gara ginen opari. Da jatzeko. Hemen Dira. Kartel bat ipikiko dugu horrelakoa, eta orduan bilatu behar dira, zer daukenen buruan. Tratamiento contra Orduan piojos. bilatu behar da, txapela, txapela, Tratamiento? Contra piojos. Baina ber nirean Barra de labios, hidratante de larga duración, color intenso. orduan Bai, bilatu hori behar da da. pH-aren arabera ematen desunean jartzen da kolore A ver, desberdinetakoa. bai? Hau da gurrizkagoa, hau da... A ver, kontu Gehiago, esan da. Bai. Adiós, nik hau jan. Piritze, justo amaitu zait desodorante aste honetan. Ikera bitzen dut bat ere alumbrearekin egin da dagoena. Horriagoa. Apurtxu bat. Hau da nire oparia. Agitu. Zu badako Baina, sorpirri. zabaltzia, lagundu zabaltzen. Bakazu sorpirri. Gara joateko. Toma! A ver, oiga. Uy, se polita. Oiga, se polita. Se polita. Qué chulo. Ja, lagundu bazo zabatzen. Oso polita. Hori nore natorria. Bai, como... Oso chuloa. Jode, bai. Baina brillantitasunen hori zaizkizu. Bai, gustatzen zait. Da, Espainien ingurukoa. Bueno, da... Faltada horren lentzero guztiak nahi zituela erosi edo hartu bi. Baina bakarrik aurkitu dau bat. Faltada beste bat. Landatzeko, landatuko oregano, torrillo, moreno, eta albahaca. Una cachonquía, ¿no? Hombre, a los rockers. Va a estar vigilando. El camping, Zabaldu, a ver. a vigilar. Pero lentzero kasko daki, maja. Sí, sí. Es que da bebida. Eta zer da, zapat? Eta ya, lau, ya. Da bebida. Bai, lau dira. Bai, este cuarto y último.
Esan nien badezpadan erosteko laugarren. Es que gero dago beste kolekzio bat de los Cuatro Fantásticos del año María Castaña, eta daude bost. Beste... Hau, betira, del año... Nolakoa. Hori da, laro eta marra. Bai. Jakirri, eta Eskatu berari, nire zesan, eskatu berari. Eta berari konpondu, zaiozu. Ezkoia supero txolone, dernean erdi berria, utziko diazu. Galdetu izu berari. Zu eta zure pirritx, non etxio zu pirritx? Non dago pirritx, koita Hauneria da, Jateko gauzak? Hauneria da. Oregano, mejorana, Olentzero kakarrizkit eta pipita labios. Hau, eta idurrena bezalako bat. Idurre, nor, sí. Idurre Martin eta Ibonena. El color idurre. Idurre zestari. Te tiene que quedar como le queda a Idurre. Baina... Idurrek ere erabiltzen hau perfiladore bat ilunagoa, eta hau da gorria. Niri... Claro, es que eso ya es... Bera, gautea asko dara mentza... El tema. Baina, bueno, ni ustez gorria, oza, zuzenerak uste... Argi, pirritx non dago pirritx? Gare pirritx? Begira! Pirritx! Eta orain dit ez da aspektu. Argi, etorri, begira. Ia, itatxuk ere kutziko eta esasean hori berak ilunago bat erabiltzen ala perfiladore. Zu, zer bat kontiditu zuen lakoak? Pupu eta lera? Eso ya es ir... Marimotak? Probando. Zela nintzen? Gainera, Marimotok badaukazu? komentario hori egin eta gero, nintzen iniz brotxerrera. Baina ere mierda. Eta justo, Zazten ari ziren. Zestela, momentu horretan erosiko. Zazten ari ziren, batero ja. Da? Pupu, nire dama, eta pupu taloren dut Hola, Rosa, bezalakoa. Hau bai. Rosa rotitzea. Eta okoraketa gero esan Eta da, arritxuagoa, ez da... Mora ungurantza, Dizulako lentzua? Ondo dago. Tola nirurok egoteko Más beltzarekin? discreto, ¿no? Bai? Hau baino. Eta egongo duzu pelitzik entola erakusteko lagunek? Lanerako. Bai? Ez da juten nola. Ze ondo! Hemen eman dio txua eta ez dakizu. Me kotxiz. Eta hau da. Gonto lokal. Ze bai. Kordoba. Eta hau, ia, erakutzea batxuri. Ama! Da, antekatu. Zuri. Loraena berri bat. Eta bai. Basuri begira. Atzen dozuelan eta ito dozuelan. Bai. Bai, Patrick egin da, bai. Hori, eta gero batu ditu dozuela. Bai. El niño. A ver. Hola. Zelako txan? Primero, a ver. A ver. Ekain. Ekain etorri. Ekarri, begira. Begira. A ver, Malen, itxu zuretzako. Ai, zelako txano polita. A ver, etorri. Etorri, ikusten. Itxaro, mero hundia da. Bai, negurako, behitu ze polita da. Bai, ze polita da. Dore zer dago, elurretako panpina da? Txun, bale, zelako pari, txuloak, Eta ikusi duzu beste amatxo? Sei. Tampoiak. Diabuloa eta tampoiak. Ah, tampoiak ez? Mira. Tampoiak ez? Seioak, son. Aldatu dizu? Bitu. Mira, male? Txerritxu bat? Nahiago duzu txerritxua izan? Etxe bat nahi dut egin. Mira, male? Mira. Pues va, son toda bien vuelto. ¿No zuri? Ia, jarri txana eta argazkitxo bat jarriko dugu. ¿No zuri? Ia, jarri. Nik? Zurekin. Ia, horrela. Txale? Bai, baina itxaron, lehenengo argazki bat, Malen? Malen? Begiratu argazki. Bai, baina itxaron. Bai, baina lehenengo argazki bat. Malen?
berak egin dau. Bai, konturatu. Baina, argi, ikasi behar dau, elkarrekin jolasten. Claro, pero izorrotzen badio, pues claro, hori da. Mira, jolasten, egon gara lehen, argi, egon gara lehen elkarrekin jolasten. Giritxetan, ongarratzen, fija pasaztera, bai? Bueno, honik gastatzen direnean, barriro eskatu, Vale? Yo soy la que... Ahí va. Zuri ikusi. Lurrean utzi behar duzu. Utzi lurrean, ia zer pasatzen den. A ver. Ya jarria, da? A ver, ahí va. Ostras, a ver, El robot maquinero. Igual la mamá de saliste. Diskoteka txiki bat ekarri zuelen zero gala. Eso es como el chimino aquel. Bye.